Badirudi gaur egun Wikipediak erantzun guztiak dituela, baina ez da horrela. Bertan bilatuta ere, ezin da jakin arropa noiz asmatu zen, ezta zein izan zen asmatzeko arrazoia ere. Hotzari aurre egiteko izango ote zen, edota gorputza eskutatzeko, baliteke ederrago egoteko izatea, nork daki. Argi dagoena da, denborarekin gizatalde bakoitzak bere arropa sortu zuela, eta pixkanaka identitatearen isla bihurtu zela, bereizgarri ezin hobea. Horrela, gure arbasoek beren arropak egin eta jantzi zituzten, arrotasunez jantzi gainera. Arrotasun horri esker gara gaur egun garena, eta arrotasunez zaindu behar dugu gure arbasoengandik jasotakoa. Dotore jantzi proiektua da Gera Zularren aurten sortu den proiektua ekimena, eta hau sortzen da Gera Zularrek beti bere jantziak asko zaindu dituelako. Pentsatzen dugu janzkera zaindu behar dela, detaileak zaindu behar ditugula, eta dela kulturaren zati garrantzitsu bat. Orain arte dena balio izan du janzten garenean, eta iritsi da momentu bat pentsatzen dugula hori ezin dugula onartu. Dauden ikertzaileak ikertu duten, lortu duten ezagutza hori gizarteratzea. Zabaltzea janzkera mota hori nola dan, eta gero gizarteak ukitzea referenti puntu bat konsultak egiteko eta ezagutza hori ezagutzeko. Aurten ekintza gutxi batzuk egingo ditugu, baino proiektu honek luzera dijoa eta orduan gero eta ekintza gehiago egingo ditugu. Aurten aurkezpena egingo dugu Tabakaleran, proiektuaren aurkezpena eta markaren aurkezpena. Eta egun hortan tailerrak, bai nola jantzi, zapia, gerrikoa, abarkak nola lotzen diran, dantza batzuk ere, betiko dantzak, tailer txiki batzuk ere egingo ditugu, eta txarla bat ere emango dugu. Hori izango da aurkezpenean. Gera Zularrek iaz antolatu zuen lehenengo aldiz, baserritar jantzien lehenengo lehiaketa, eta aurten egingo dugu baserritar jantzien bigarren lehiaketa. San Tomas egunean, eta oso lotuta dago dotore jantzi proiektuarekin, zeren erakutsiko dira, donostiarrek edonor parte hartu dezake. Baina, baserritar jantzien desberdinak, eta joera horrekin jende animatzen jazten eta ezagutza ere zabaltzen pixkanaka. Nahi pena ematen di Santo Tomas egunean ikustea jende gutxi baserritar jantzia jazten. Azkenean da egun bat oroitzeko gure arbasoen tradizioa edo beraiek egiten zutena guk errepikatu egiten dugu, ez? Eta azkenean gure kultura da, gu gaude hemen beraiek bizi izan dutelako bizi dutena. Eta orduan, errepikatzea hori edo gogoraraztea hori nik uste dut oso polita dela. Eta ikusten dugu jende gutxi animatzen dela eta gero beste batzuek egiten dutela mozorro bezala. Ez diote guk eman nahi diogun arrotasun puntu hori ematen. Ematen diote, hartzen dut zapi bat eta jartzen dut hemen. Eskumuturrean lotzen dut zapi bat eta ez da baserritar jantzita noa, ez da hori. Beste puntu bat eman behar diogula, arrotasun puntu hori falta dela. Dotore jantzik planteatzen ditu ekintzak aurrez aurrekoak eta bestea da gaur egungo teknologiak erabiliz. Aurrez aurrekoak dira txarlak, erakusketa, tailerrak, horrelako gauzak. Eta gero teknologia berriak erabiliz, web orria, nun egongo dan aplikazio batzuek, bai diseinatzaile virtual bat, bai bigarren eskuko merkatu bat, merkataritza bere lekua ukiko du, konsejoak eta hor egongo dira, informazio guztia, jantzi bat egin baldin badezu nola egiten den, eta erosi nahi badezu, jantziari buruz dagoen informazio guztia puntu hortan edukiko duzu. Eta gero baita ere sare sozialak, hori hor Twitter, Instagram, Facebook, hor denetan sartuta egongo gera, eta hor ere informazioa edukiko duzu.
Gero Azular Donostiko talde bat izan da, nahi dugu Donostia izatea erreferente bat tradiziozko jantzien kultura. Nahi dugu erreferente izatea Gipuzkoa mailan eta baita ere Euskal Herri mailan. Dotore jantzi ekimenarekin nahi dugu zabalduta dagoen baserritarraren irudi narratz, zikin eta axolagabe irudi hori nahi dugu ezabatu. Euskal Herrian ospatzen diren festetan, Euskal Jaietan eta Santo Tomas egunean, horrelako egunetan, nahi dugu jendea animatu baserritarrez jantzia jazten harrotasunez eta ez harrokeriaz.